on berriro ere. Guk, lehenik eta behin Mirenek egin bezala, nabarmendu nahiko genuke, 2020 urtean gaudela, eta plan honek jada indarrean beharko zuela egon, ez? 2 urte galdu ditugu, eta Monikak emandako azalpenak ulertzen ditugu, baina egia esan atzerapen honek argi adierazten du oraindik ere euskarari ez zaiola berezkoa duen garrantzia ematen. Edukiari dagokionez, egia esan normalizazio plan honetan planteatzen diren neurri eta helburuekiko gauza nabarmenik ere ez daukagu esateko. Ongi diseinatua dagoen plana da, teknikoki zuzena dela onartzen dugu, beraz, alderdi tekniko horretatik ez dugu pega askorik, baina egia da ambizio politikoa falta zaiola pentsatzen dugula. Testuan egiten diren analisietan zenbait helburu ezartzen dira eta Monikak ere aipatu ditu, esaterako euskara ere administrazioko lanerako hizkuntza bihurtzea, udaleko langileen motivazioa indartu eta gaztelaniarekiko dagoen inertzia hori etetea, eta bi hizkuntza ofizialak azken finean erabiltzeko aukera berdintasuna bermatzea, ez? Eta eta erabat ados gaude, baina nola lortuko dugu helburu horretara lehenbailen iristea? Beste gai guztietan bezala, badakigu euskaran bakarrik ez dela gertatzen, paperak dena aguantatzen duela badakigu. Baina benetako lana idatzitako guzti hori martxan jartzea izango da eta horretarako gu guztion konpromesua ere ezinbestekoa izango da. Intentzio honekoa bai, baina neurri orokorregia jasotzen dituen testua da. Adibidez, administrazio kontratua gauzatzeko hizkuntza baldintzak jorratzen direnean, honakoa jasotzen da. Administrazio kontratuetako pleguetan hizkuntza baldintzak sartuko dituzte. Hizkuntza biak erabiltzea kontratua gauzatzeko baldintzetako bat izango da. Hizkuntza biak erabiltzea bai, baina erabiltzea nola? Non idatzi, zaoz, zein neurritan, 100% euskaraz egitearekin betetzat emango da baldintza hau? Horrelako adibidez beterik dagoen plana da. Oso, baina oso erreza iruditzen zaigu, orokortasun horion ondorioz markatutako helburuak ez lortzea, azken finean interpretazio lausuegiak egitako askatasun osoa, ematen bai da. Horrexegatik kontuan izan da 2022 urterako hurrengo plana egina, edukia egina egon beharko dela, ea datorren urtetik aurrera lanean hasi gaitezken eta hasiera batetik jada taldeen parte hartzea errezten den, amaieran gure ekarpenak txertatu beharrean. Planaren diseinutik elkarlanean aritzen baldin bagara, lortuko dena eraginkortasun handiagokoa izango dela iruditzen zaigu. Resumiendo, creemos que este plan ha llegado demasiado tarde, teniendo en cuenta que ya solo le quedan 3 años de vigencia, cuando está previsto para que sea de 5. Y técnicamente lo hemos valorado como un plan correcto, pero para nuestro grupo le falta ambición y concreción. Es demasiado abierto y general y algunas expresiones facilitan que no se cumplan los objetivos que el mismo plan recoge. Conocemos las inercias y las realidades de nuestro entorno y sabemos que las costumbres lingüísticas no se cambian de un día para otro, pero dentro de esta administración creemos que todavía hay mucho margen y muchas posibilidades para avanzar con algo más de rapidez de lo que se ha venido haciendo hasta ahora. Gure taldearen konpromesua argia da, behin da berriz errepikatzen dugun konpromesua, eta iruditzen zaigu osoko bilkura honetan badagoela gehiengo polit bat euskararen duintasuna aldarrikatu eta merezi duen lekura eramateko lan egingo duena. Beraz, gure eskua luzatu datorren plana hasiera batetik lantzeko eta gure bozka abstentziora joko du.